Irudipen huraxe zuen agoniaz, pausalekurik aurkitu ezin duen begirada galduaren iesa. Eta hotza, Ingalaterrako hotza datorkio gogora, eta irribarre egiten du loretaz oroitu delako, edo mailegu literariorik gabe ezer adierazteko gauza ez dela pentsatzeak eragiten dio, tristea izan arren, une labur batez aurpegia aurkitu dion irribarrea. Loreta Sheridan, novela arin bateko protagonista fusilatua, irakurri zuen lehena, Izeba Isabel neska zarrari zetasko zapi perfumatuak, koloretako zintaz loturiko sobreak, eta neurri guztietako kutxa preziatuak gorde oizituen armairutik lapurtu ziona. Gogoan du halaber Juliarenean, dagoen lekutik metro gutxitara, salako liburutegian bere bizkarra arrosa igatua begiztatu zuen gaua. Era un amanecer gris, húmedo y triste, un día más del invierno de Inglaterra. El pelotón esperaba en el patio. A Loreta le recorrió un estremecimiento y murmuró, «Hace frío». Lehorretik itsasora zabalduz doan laino zuriak gehiago biguntzen ditu berez leunak diren koloreak. Badakit instant batean Hendaiako kasinoan argiak piztuko direla, eta badaki halaber hondartzara daramaten arkupeetan neonak, berde, urdin eta gorri biziak alferrik aleginduko direla ibiltari bakanak alaitasun mezuaz erakartzen. Hainbat aldiz izan da turistek abandonaturiko galeria horretan bisitari bakar, bere buruaren oroitzapena ekar dezake, taberna itxien terrazetako aulkietan eserita, ez ezagun bat bailitzan, irakurtzen ez duen liburu bat eskuetan, orain dagoen aldera so, Hondarribiko kasko zaharrera eta irudimenak hondamen sentimendu tristea dakarkio. Badaki hain zuzen ere, Jaizkibel magalean, Eliza Karratuaren oinetan aurkitzen den lehen biziko etxean, bere ezkerrean 2 metrora dagoen leihoa bilatuz itxiko dituela begiak azken aldiz.